Beno Irati, gaurkoan, lehen jardunaldia bukatuta, zer nolako balorazio egiten duzu Donostiarrako arraunlariek? Bueno, nik uste estropa txukuna indeula, egia da, lehenengo txandatik bigarrenea haizea erabat jetxiala, baina nahiko ondo defendatu deula esango nuke eta egia esan gustoa. Nabaritu da, sailkatze estropada jokatu behar izan duzuela, errendimendori dagokionez? Egia esan, aste azkenean estropada itea geho puntxu bat eman zigun, zen nahiko txukun atea zitzaigun, estropada erren genuen, eta egia esan beste postasun batekin eta beste bizitasun batekin, ez? Gaurko emaitza ikusita, bigarren jardunaldiari begira, nola planteatzen duzue, nola aurre ikusten duzue aritzea? Seigarren denbora dakau astillerokin parian, eta jungo geha tanda irabaztea, eta nola ez, bigarren txandakoak irabazterare bai. Pasaren urtean, emaitza oso ona lortu zenuten, hemen Kontxan, eta egia da taldeak aldaketa asko izan dituela eta nabaritu duela hori bera ere. Dena dela, zein da helburua aurten batez ere datorren igandean? 12 baja eduki ditugu lehen guztetik aurtenea eta banko mugikorreko jende asko eduki deu, asko tarratu dugu bloki hartzen, baina azken denboraldi honetan nabaitze dugu puntutxo bat gora indeula eta helburua gu denan bilagoaz, ez?